Merina Gris talde donostiarrak KEXP irrati estatubatuarrean zuzeneko musika saio bat grabatu du. Formatu hori egiten duen lehen euskal taldea bihurtuz. Etxepare Institutua eta Musika Bulegoak elkarlanetik sortutako Basque Music programari esker gauzatu da, euskal musikaren nazioarteko hedapena sustatzen duen ekimena. Eraman zutela dokumentalak Olaberria herriak abiatutako oroimen ariketa jasotzen du. Gerra zibilean esaten zen, eraman zutela esaldiaren atzean dauden galderak argitzeko asmoz. Martzelo Lasa eta Jesus Bujandaren fusilamendu kasura itzuliz, memoria kolektiboa eta galdera historikoak jartzen ditu erdigunean. Hilintziela, gehiotxean. Riart konpainia nafarraren Rago Hogar ikuskizunak giza hauskortasuna arakatzen du, etxea egoera emozional gisa ulertuta. Bi gorputzen bidez, erorketa bakoitza berriz hasteko aukera bihurtzen dute, dantza garaikidea, antzerkia eta ikusentzunezko baliabideak nahastuz. Nire istorioa kontatzeko erakusketak memoria kolektiboa zaintzeko ariketa bat proposatzen du. The Palestinian Museum Digital Archiveko 125 argazki oinarri hartuta, 1958tik gaur egunera arte, Palestinarren egunerokoa eta oroimena jartzen ditu erdigunean. Cirque du Soleilen Curious ikuskizunak irudimenean murgiltzera gonbidatzen gaitu. Zientzialari baten laborategi bitxian kokatuta, akrobazia, poesia eta umorea uztartzen ditu, steampunk estetika eta ikuspegi poetiko batekin. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.